Zazpi ikasgai ikasi beharrekoak zure bizian. Bat, zeozer egiteko beldurra baduzu, ziurrenik hori da komeni zaizuna egitea. Bi, batzutan utzi beharra duzu jendearen gauza onak ikusteaz, eta benetan fijatu bere jokatzeko moduan. Hiru, bi pertsona elkarrekin egotera destinatuta badaude, bete bidea aurkituko dute elkarrekin bukatzeko. Lau, zortea duzu dena ondo bukatu ez izateagatik bizian. Horrela, nahi duzun bidea aukera dezakezu. Bost, beldurra ematen dizun erabaki hori izango da ziurrenik bizi hobe batera eramango zaituena. 6. Egiten duzuna egin bizian, ziurtatu zaitez egun bukaeran zoriontsua zarela. Eta 7. Egun batean ulertuko duzu bizitza momentu gogor horiek zergaitik igaro behar izan zenituen. Gustatu bazaizu like bat eta subscribe.